inguru jarrita daudek gehiago die, eta zeueke ikusten zuzten egin, ikusiko zuetzea, baina, bueno, egite esan, ondore jo hau susmatze genuen, edo genek iten, edo, bueno, ikuste genuen, aitze genuen, hemen kalien, ez da ginen izan dute, baina gaztiek, inkestia pasauni joven gaztiek ziren, batxillarko lehenengo gelakoek, masein ezazpi urtekoek. Orduan datuek, gaztien datuek die, adin hortakoek. Eta haien gurasuek, otama bostetik, berrotama bostea bitarteko, zea horta. Bueno, inorketaren ondorio nagusia jenetako ezer da, azpeitin, zateak gaztien artien ika bizi-bizik daola, eta bizi-bizik badao, baina mutilen artien. Neskan artekuek, hilda asko esatizengoa, baina hitzorien dago. Hitzorien ikusiko zuen. Mutilen artekuek, noka hitzorien dago, neskan artien ez da egiten, eta mutilen neska izio ze, neskak ez tebe egiten. Neskak ez da gilebela, edo jakin igual bai, baina neskak ez tebe egiten. Ile inokin ez. Gero ikusiko dugu. Gero indetena da, inkestan lehenengo ikusiko dugu gaztien artien behoien, hau da, neskan erabileria eta mutilen erabileria, eta gero generazio desberdinen arteko konparazioa. Haien gurasuek zematite zeben eta gazti zematite ben gutxorara ikusteko ze bilakaera euridun izkeriek. Bueno, beste ondari joetako bat, transmisioen ikerarrezko etena egon dela eta batez ere neskai eiteak duen. Neskai eitie utzizako. Neskai ika eitie utzizako. Hori da ondori joan hau. Ez dakigu noiz eman dan etena, ze hor tartien irulau belaunaldi daude, orduan hori ikerketa honek ez du edo neurketa honek ez du zehatzen, baina hori izan beste ondori joetako bat. Eta beste bat da, datutatik ateatzeana da, lehen ikusitugun arau sozialak, lehen esan dizuet, transmisioa ez da eten bakarrik ere erabileriena, baita nola erabili ere, hori ere eten inda, bide lotuta jugu ez. Hau da, gaztiek, ez dakigu, edo ez dakigu nola erabili, ez dakigu, askotan ikusiko zen zuen, ez dakit, zeme bat bere atxerik egiten, hau da, ikaren arau sozial edo idatzi gauko arau hauetan, gurasuei lehen etzio ninoke ika egiten, gaur egun aldiz bai. Orduan, arau sozial horiek ere galdu indien. Izan daiteke harremanen izan dizuet, edo giza harremanak aldatzen nahi dielako, bai, eta igual, oin ikustealako, atxekin ika, ez, gertuzasun hori harreman ez deten nioa izan nahi dut. Edo bestela ika biagatzen nahi dalako, eta horrekin batea arauek ere, bai. Arauek nola zen. Eta baina ziko geha baietxek ziren ondari